Gaur hemen bildu gera hiru aldarrikapen nagusi plazaratzeko. Alde batetik Palestinaren erresistentzia babesteko, bestalde Israelen genozidioa salatzeko eta azkenik mendebaldeko gobernu eta enpresa desberdinek entitate zionistarekin dituzten harreman politiko, ekonomiko eta militarrak seinalatzeko eraberean. Hemen bildu gara Goierrin CAFen egoitza nagusia bertan dagoelako. Eta CAF nolabait ere bada Euskal Herrian aipatu ditugun harreman hoien ikur bat. Eta bereziki exigitu nahi diogu gainera honen zuzendaritzari Jerusalengo trenarinaren proiektua bertan bera utzi dezala eta Palestinatik behingoz alde egin dezala. Enpresak aipatu ditu, baina Espainiar gobernua, Frantziar gobernua, Eusko Jaurlaritza, Nafar gobernua eta Ipar Euskal Herriko instituzio ezberdinek ere dituzten harremanak salatu nahi ditugu. Eta hauek babesten dituzten alderdiak izan eskuineko zein ezkerreko ematen dien babesa eta ere exigitzen dugu. Gure ustez konponbidea ez da etorriko nazioarteko komunitatearen borondate honetik, uste dugu bai hemen bertan, bai nazioartean antolatu eta erantzun behar diogula, eta zentzu horretan Palestina aske izango da, Israelen desagerpena eta deskolonizazio prozesu baten ondorio izango dela uste dugu. Bueno, kezka handiz jarraitu dugu egoera oso larria izan delako eta genozidioa egunerokoan ikusi dugu ze ondorio larri izaten ari zen eta arduratu gaitu hasieratik eraberean kanpaina mediatiko bat ikusi dugulako Palestinako erresistentziaren legitimitatearen aurka eta iruditu zaigu guk ere zeregin bat genuela horren alde egiten kanpaina hori blokeatzen edo nolabait ere kontrako ikuspegi bat plazaratzen eta erresistentzia horri gure babesa ematen.